Hau. Hau gu gara. Hezkidetza eta askatasuna uhinetara bota nahi ditugu. Ongi etorriak Askatasuna Institutuko podcastera. Gaur transexualitatea. Egunon guztioi, hemen gaude beste igande bat kapitulu berri batekin. Zer modu zaudete, gogoz gaurko gaiari buruz hitz egiteko? Bai, oso interesgarria da. Bai, gaur pertsona transexualen inguruan hitz egingo dugu. Ongi, gaiarekin hasteko, badakizue orain dela gutxi translegea onartu zela Espainian. Orain dela gutxi, noiz atera zen ba? Bai, martxoaren 2an. Benetan, orain dela gutxi. Egia esan, iruditzen zait lehenago onartu behar zen lege bat dela, baina poztu egiten nago azkenean onartu izana. Bai, lega onartzea pauso handi bat izan da, baina oraindik asko geratzen zaigu. Transkolektiboa osasun sistema publikoan, hezkuntza sisteman eta lan merkatuan zailtasun asko ditu oraindik. Gainera, Gabriel Tesargodoik esaten du emakumeen sektorean zailtasunak intentsitate handiagoz agertzen direla. Zuen iritziz aurrela gertatzen da. Zurekin ados nagoenara. Lega onartua izan arren, oraindik arazo asko daude. Nire ikuspuntutik esan duzuen bezala denok arazo eta zailtasun handiak izaten dituzte, baina egia da emakume transexualak zenbait zailtasun gehiago dituztela. Gainera, Espainiako egoera beste herrialdeekin konparatzen badugu, ikusiko dugu Espainiako egoera oso ona dela eta beste herrialde askotan zailtasunak handiagoak direla. Iranen adibidez. Gainera, bakarrik Europako 9 herrialdeetan genero autodeterminazio askea dago. Zer pentsatzen duzue honi buruz? Nik ulertzen dut herrialde bakoitzak bere erlijioa eta kultura izatea, eta ez naiz bertan sartuko. Baina gauza bat da erlijioa eta beste gauza bat da ez ulertzea edo ez onartzea pertsona baten pentsaera ezberdinak edo sentimendu ezberdinak izatea. Eta pena ematen dit herrialde horietan lege hau ez onartzea. Bai, gainera lege honek asko laguntzen ari die gazteei. Orain segurago sentitzen dira pertsona transexualak direla esatean. Gainera legeari esker orain 12 urtetatik aurrera sexu aipamena aldatzea eskatu ahalko dute. Bestalde, ez dakit ezagutzen dituzuen dauden metodo, programa eta terapiak non pertsonen genero adierazpena, identitate sexuala edo orientazioa aldatzea da helburua. Baina hauek legeari esker debekatu dira eta egiten badire isunak egongo dira. Hau nire ustez pertsona transexualak segurago sentitzea eragingo du. Bai, hori aurrera pauso handi bat da, batez ere transexualen osasun mentalean. Azken finean oso gutxi hitz egiten dugu gure osasun mentalari buruz ikusten ez diren minak direlako. Baina transexualak arazo psikologiko asko dauzkate sozietatean ez direlako guztiz onartuak. Azkenean, pertsona transexual askok beldurra duten ordinenan esatean. Hori onartzen ez duen jendea dagoelako eta hau asko eragiten die haien osasun mentalean. Ba, imaginatu zer nolako beldurra duten transexualak. Haien artean 22% gutxienez behin saiatu da bere buruaz beste egiten. Eta argi dago transexuala den pertsona bat burua psikologikoki ongi izan behar duela edozein kritika jasan dezaketelako edozein momentutan. Lotsagarria iruditzen zait teorian hain eguneratuta dagoen sozietate batean ezberdin sentitzen diren pertsonak gaizki sentiaraztea eta sentitzen dutena gaizki dagoela pentsaraztea. Eta horregatik pena handia ematen dit datu horiek entzutea. Arazo honi aurre egiteko proposatuko nuke txikitatik normaltasunez gai hauei buruz hitz egitea eta horrela segurazki onartuago egongo litzateke. Bai, arrazoi guztia daukazu. Gainera txikitatik hainbat jardueretan kirolean adibidez, neskak alde batetik eta mutilak bestetik bereizi egiten ditugu. Beti esan delako neskak mutilak baino traketxagoak direla. Baina, zer egin behar dugu ez neska ez mutil sentitzen ez diren umeekin? Nire ustez txikitatik ezitu behar ditugu haiek ez pentsatzeko mutilak neskak baino behagoak direla, eta neskak mutilak bezain onak izanak direla pentsatzea. Orduan, haiek jakitea generoaren arabera ez dagoela banaketarik. Gainera, beste egunean irakurri nuen transexualaren izaera jaiotzatik aurrera ezartzen dela, baina beste aldetik ere asko eragiten duela esan duzunez haurtzaroko beste zirkustantzia batzuk, hala nola familia harremanak eta baita nerabezaroak ere. Azkenean, betidanik egoera horrela izan da, lehen ez zen ezain beste hitz egiten transexualei buruz gaur egun genero bereizketak egiten jarraitzen gara.
Eta horregatik jendeak jarraitzen du pentsatzen mutilak neskak baino trebeagoak direla eta jarraitzen dute gizonek praktikatzen duten kirola gehiago kontsumitzen eta baita horregatik futbolarien kasuan mutilak neskak baino askoz gehiago kobratzen dute ere. Tamalez, oraindik gure sozietatean gauza asko aldatu behar dira, baina helarazi nahi dugu arazo hau aldatzea gure eskuetan dagoela. Hori da, eskerrik asko entzutagatik, hurrengora arte. Agur! Hau da. Lehenengo batxilergoko ikasleen euskara eta hezkidetza proiektua. Mila esker hor egoteagatik. Agur eta ongi izan.